Izan da nagusi. Kartzelan bi mundu kontrajarri aurkitu ditzakegu, erabat muturrekoa direnak. Mundu bat, gehien bat, patriarkala, matxista, harrapakaria, bortitza, lehiakorra eta hierarkikoa, botere egitura gehiagizkoen isla. Eta beste mundu bat, emakume preso politikoena, oinarritua elkarren arteko laguntzan, elkartasunean eta zaintzan. Bi printzipio kontrajarri, bata arau dimentsiokoa eta orokortua, eta bestea salbuespenezko dimentsiokoa eta generokoa. Bata, printzipio darwinista, oinarritua indartsunaren legean eta ingurunera egoitzearen legean, pertsonen gainetik, eta bestea Piot Kropotkinen elkarren arteko laguntzan eta zaintzan oinarritutako printzipioa, pertsonak erdigunean jartzen zituena. Emakume presoen elkartasuna eta elkarren arteko babesa zen haien printzipio etikoen eta politikoen proiekzioa. Elkartasuna eta elkar laguntza ere muturreko egoretan agertzen ziren. Bukatzeko liburua